gaur bildu garen sindikatuok hemen, Comisiones Obreras, CGT, NSK, Etxalde, Hiru, LAB eta Steilas, bueno, salatzeko Palestinan gertatzen ari den egoera, ez? Azken egunetan indarkeria gora egin du Palestinan. Hala ere, ezin dugu gaztu, hau ez dela aste batzuetako edo azken asteko kontua. Israelgo estatu zionistak azken 75 urteak daramatzala Palestina kolonizatzen eta herritarrei apartheid ezartzen. Oraingo honetan gainera argi dago Israelen helburua Gaza erabatzuntzea dela eta ezinbestekoa dela behingo sarrazki hau geldieraztea. Giza eskubideen urraketekin, konplizitate guztiekin bukatzea ezikitzen dugu, desagertu behar dira konplizitate hauek behingoz, eta langile klaseari deia zabaltzen diogu Israel presionatzeko eskura dituen baliabide eta mekanismo guztiak aktibatuz. Ona ekarri nahi dugu ere gaur Zisjordanian greba orokorra deituta dagoela, era berean Palestinako sindikatuek nazioartean elkartasuna adierazteko deia egin dute eta horren erantzuna ere hemen gaudela, eta azkenik esatea hemen gauden sindikatu guztiak deia zabaltzen dugula Donostian larun batean arratsaldeko 5 erdietan egongo den manifestaziora langileria eta oro har gizarte guztia joateko. Thank you.